egun batean bilakatu zen bizigai hautsartatikan ustegabean noiz baitina den guernai eta horrela ibiltzen gera sortuz ta sortuz gure aukera atxedenik hartu gabe lana eginez goaz aurrera kafe horretan denok batera gogor kiloturik haute gizonen lana jakintza dugu ezagutu zaldatzea naturarekin bat izan eta harremanetan sartzea eta indarrak ongi errotuz gure sustraiak lurrari lotuz bertatikan irautea ezaren gudaz baietza sortuz ukazioa legetzat hartuz beti aurrera joatea.